Eguerdion Euskal Herria eta ongi etorria txorienera ostirala dugu, astea bukatu zaigu, eta, bueno, guk hortan ez dugu aldatuko. Bierzetan. Bat luzeagoa, beste motzagoa. Piak errezak egiten, eta nirea izango da olako batza horreatu nizuen, barazki jalentzako aukera bat, eta ingo duguna olako, azalorea kurriera dago, gaina kurria guk ingo dugu, eta gero ogitxi gorki baten humus baten gainean jungo da. Orduan, sarrerako errez bat, eta honek, ondoan eramango luke, ondo, proxetaen bat ero izan ezkero aukera jartzeko itxaskiekin ero, bikain. Hori izango da nirea, zezuk barazki jalientzako lan aukera injozu, danik oro jalientzako. Eta izango da orduan? Itxaski broxetak. Bikain. Orduan lagunok, hau da gure gaurko eskaintza, ordu hauetan ezer roberik ez daukazu hortik, segi gurekin, eta adi lehen errezetari. Azaloreari loreak atera, gopor batean jarri, eta gero kurkuma, kanela eta kuminoa gehitu, oliba olio txorrota bat, eskai pixka bat, eta labean sartuko dugu 220 gradutan 15 minutuz. Bitartean, humusa ingo dugu. Horretako txitsirioak, tainarekin, limoizukuarekin, baratxuriatararekin birrindu, eta gero ogia txigortu, eta horren gainean humusa jarri, bukatzeko gure azalore pusketatxoak eta tipuleta zati txiki batzuekin bukatuko du. Beraz, az gaitezen, eta, nik gaur azalorearekin ingo dut errezeta hau, baina brokoloiarekin ere, berdin dezakegu, Sortuinak kendu itxen dozu, eta hortik loreak. Loreak txikia, atal txikia, kontuetan neuki, nik hau, labean sartuko dut, 220 gradutan, eta, 15 bat minutuan, egin da izango du. Baina orduan inbar dituna, eta gero, hau mokaduko zatietan nahi dugu, ze ogitxi gorki baten gainean jungo da, eta ez, hau ogitxi gorki baten gainean, saltzen gane, zaila, ez? Orduan, esaten dena loreak, ez dugu enborla, ez dugu erabiliko ezer, olako atalak handi jota. Hau gero txikitsu hauak. Orduan, jungo da, lore guztiak ateratzen, eta gero, gaur, esan dugu, kurri erara da. Kurri azkenean magizutala espezien nahasketa bat. Orduan nik erabiliko jut, kurkuma, kanela, eta kuminoa eta gero eskai pixka bat. Baina, zegoen, nire galdera da, zuk erabiliko duzu Bloom Spice. What? Bloom Spice. What? Bloom Spice agorako teknika bat, espeziakin eta erabiltzen dana, erresumo batuan oso ospetsua dana, eta, datza espeziak berotzean. Hau da, euren potentzia, indarra eta euren saporia geixo bat aratzeko, hau da, espezien saporia indartzeko, itxen da lehenengo berotik pasa. Bloom Spice, berez euskaratuta, holan, izango zen, espezien loratzea. Nik hori indut bakarrik piperbeltzarekin. Eta azafraiarekin, baita ere, eta bestela ez, baina edo zein espezia. Sartaegi batetik ero pasatzen badugu, lehenao, altzatzen dio zaporea, pia. Beito, behar dizut zerbait, pastarekin eta teknika horrekin. Bai? Bloom Spice. Bloom Spice. Bloom Spice. Eta, behitxu, lengurian justo gainera komentau gauen, igual espeziak ez baitxuzu erabiltzen, euskal zukadaritzen ez asko erabiltzen, da igual errazada tradizionalak itxe dozu etxien, orako potuak eroste dauzeunean, iraungitza eta auki, 2 urtekoa, 3 urtekoa, eta ez da txarto jartzen dira baizik, eta indarra edo zaporeak galtzen doiez. Orduan, horreindako estrategia ona, apurtxo bat berotzea. Eta berotzeko, 2 modu desberdinetan aldozue hauein. Alde batetik lehorrean, hau da, sartagin bero baten, honek apurtxo bat txigortu, apurtxo bat berotu, horrek gainera gomendatzen da gehiago espezia osoan izatea, hau da, piperbeltzaleak, edo, hori ez, espezia holan, hiltze bat, ero kardamomoa, aniz txindatarra, olakuak. Eta gero horrek ehotzia, horrek kafia ehotzeko makina horrekin, horrekin perfectamente, edo bestelaia ehotuta baldin bada honek espeziak, itxendana da olixoetan infusionatu. Baina hori inbidana bai lehorrean itxen bozue, bai olixoak itxen bozue, inbiosuna da, zu oso moterien eta denbora gutxi, zebestera espezia bai erre itxen die eta atzen da kontrakoa. Sapori indartu baina mingotzaldera jotzen dabe gehiago. Orduan, nik astu itxen dio oso errez eta hori izjaku interesatzen, zebestera gainera zapustuko daue
itxen dugun errezetian zaporia, ez? Orduan, hori, berotzia, apurtxo bat txigortzia. Hori egisa da guk, hori ez, azafraiakin itxen dugu, adibidez piperautzak ime bai itxen dugu. Nik dilista batzuk itxen bai itxutolan, nik dilista batzutan itxen barazkisekin. Bai, paia bati ere piperrautza botatzen diozu, eta erregoz itxen duzu. Eta erregoz itxen duzu, ez? Orduan, bueno, egisa da, oitxuria bada, ora, kurria nik eitxeko, indian erakutzen zuztien bai, lehenengo txigortzan. Hor, hori esan da, lehen aipatu zuen piperbeltza eta erre eta inaldara, hor bakizu da jarrera bat, guk hemen iten dugunean, ez da, Patrik izaben atzo, aragia laren jasukuarekin. Aurrena, batzuik gatza eta piperbeltza, ez? Berdin zaite, inbardula txalma zaila gero, gatza eta piperbeltza. Batzuk esaten dute, piperbeltza zaiola bota behar hor, sartaian erre iten dela eta ikutu mikaz bat ematen digula. Nik egia esan, beti egin izan dut horrela, eta nuke esango ikutu hori, baina bada oin, batzuk esaten dutena, piperbeltza gero botatzeko saltzariero, baina aragi ez gorritzeko piperbeltzarekin. Ze bestela, hor, subizio hortan errein dezakegula, eta, bueno, nik beti bota ez dio, eta norbaitek beste teoriaren matero badauka, txoriene abildua ite.eus, idatzi, eta guk erantzuko izu. Baina nik gomendio bat bai, espeziak eta erabili behar dituzunean, espeziak, jangarri xadie danak, ez daukie jateko arriskuak, baina bai, zendagai konkretu batzuk hartzen zabizenien, ezin dozu espezia danak hartu, eta nik horienak isen. Zebadozorako gomendio batzuk, badibidez, espezia pikantiak eta, ez? Horrek itzen da bazenean zure, osasun kardiobaskulara da sistemia bizkorra ujuetia. Orduan, zuk bihotzeko arazoak eta baldin badukatzu, horrek, ez da komeni dago, kontraindikazio batzuk badauz. Horrek, beti bezala, mendikuak eta nutrizionistak esango zue, baina, hori ez, aholku batzuk badauz, adiz, piperbeltzan kasuan, zuk hartzen baituzu sendagai batzuk, diela antibiotikoak eta analgesikoak, piperbeltzak besta ez dutzu onuraz goitzen. Jengibre hartzen bozue bai, aldozu hemorragia bat pairatu, zazkenean honek sendagai antikoagulatzaileak hartzen baituzu, kombinazio txarra esaten dago edala. Beraz, osasuntxuak bai, baina, nik hartzen nuen antiinflamatzaile bat, horako pilula batzuk, eta honekin indaz, kurkuma oso inflamazioen da kontra, oso ondo dala, eta saldo iten dute, eta kurkuma dala. Eskenean medikuntza beti erabili izan dira, belarrak eta espeziak horretako. Bueno, hemen ikusten duzu pusketatan, kontutan izan, hau ogitxi gorki baten gainean doala, eta gero, hagoan sartu behar dugula orduan, pusketak txikiak izan behar dira. Txikiak eta gero labian bai txikixagoak izango dira, azkenean lehortu ingo die. Hori da, murriztu ingo die pixkat. Hemen, kurkuma, biko jaraka da. Kanela, hautz, pixka bat. Bezala, jengibrea, etxean, baldin baukazue jengibre hautza, jengibre hautzarekin egiten duzu, eta pausu guzti hauek utzi egin zuen. Jengibrea ez, kurria. Kurria, parkatu hori da. Jengibrean egon, ez da izaik jengibrea, jengibrea bera ibili gara. Eta hemen, kuminoa. Botako jo, kuminoa, eta oin, oliba olio, txorrota eder bat, ondo nazi, eta hau labera. Labera 220 gradutan daukagu, eta hor esan dakoa, 15 minutuan, hau egin da geratzen da. Atzo, errezeta hoi nuen nik, baina brokoliarekin etxean. Zona. Bai, eta egia da, bikotea eta ni oitu ingara oin nolako. Espeziak hauek, gero atzo botanien bebai, nola da? Oregano pixka bat, piperrauz pixka botanion, aldatzen juten naiz, Normalean, ia beti, kurrian familiko olako zerbait beti izaten du, baina gero aldatzen juten, eta etxian egia esan espezie piloa dauzkagunez, testioan abota, da, gatza. Ze gatzik ez du izango ez da. Nik atzen itxun, Bruselasko asatxoak. Bai. Horre bai, labian, espezia batzukin, labian, 25 minutu, goxo-goxuak. Eta holan, espeziakin, erditxik moztu, eta... Eta etxiak, usai gutxio dauka, horrela iten duzue. Azalorea, lapiko nerta baina. Lurrunetan da holan, ez?
Lehen gogoratzen nintzen portalian gogoratzen zen. Bai, bizilagunak zejan behar zuen, azalorean no zeukan. Bigarren pixukoak gaur azalorea dauka, da holan, olakotan izaten da. Bai. Bale, balabera, 15 minutu, 220 gradutan badauka ja, eta orain juko gara humus bat egiten. Oso ondo. Eta lehen, zigorrak erabili dau kurria definizioz da horako, espezia nahazketa bat, Indian masala bezalatza ezagutzen dela, eta gainera, saltzaile edo dendari bakoitza, badauka bere espezia neurriak. Zigorrek bota batza, kuminoa, kurkuma, kanela, jengibre apurtxo bat, baina, hor, errezeta sekretuak eta izaten die. Hor sukaldari bakoitzak anoantza, omen dauka bere kurri nahazketa berezia. Bai. Eta egia da, ostiral bisitari honetan, gaur egun bisitak ditugunien eta behintzat nire belaunaldian oso ohikoa dela humus apurtxo bat ataratzea. Pentsa nireko harriakoa, diela, hor nire alabak eta esaten moduan, neko viejunoak. Bai, vintage, ez da viejunoa, vintage. Ez, betxo, nekien vintaxena, gustatzen zait. Neko vintage badira, baina hau gustatzen zait. Eta hola niten dudanean, normalean txokoan, eserri baino lehenago, barratxo bat dagoan, sukaldia eta jangelan bitartzen daulako barra bat, eta humusa jartzen dut, ogitxi gorki batzuk gero. Ez dut apiorik eta zenari hori nekoaren ogixakin. Hortan klasika, oso vintaxak dira hortan, oso vintaxak. Ogia eta iguste juten dira. Hori izan da, Patri, segundu bat. Hemen, taina, sesamoaren krema ero, biko jarakada ero botako ditu. Gero, baratxuri atal pare bat, limoi erdiren sukua, gutxi gora bera. Eta ero birrintzen jungo gara. Hemen daukat, txitxirio egozia dira. Egozketako ura. Eguztemo, lodi geratzen dela, ur pixkat gehiago, ero gutxio botako diot, Akuafaba. Akuafaba izena daukana? Akuafaba da, erabiltzen baduzu egiteko hori, Edo esposo erabiltzen, izena urana akuafaba da. Baina erabiltzen baduzu egiteko hori. Kontra egitearen. Bale. Ez dakit, txokuan zuk humus ataratzen dozunean, sari sagardagoa eratekuanak? Eskaia zugatzu? Disimulatu, ari eskaia. Sagardua, ez guko ariako bat herriosan lanean dago, eta berari errespetoagatik, berak ekartzen duen ardoa eraten du. Baina beragatik, egun ematean Alberto etortzen bada gure afari batera, ardoa eramango bai bestela, ez, ardo salea gara. Eta bateo bat, gara garbo salea. Ontsi bota betzazu eskaia? Bai, gainetik botako jo, jomentxe, berdin da momentua hemen, hori da. Ireki horrela, eta... Oindara gutxi izan dela, beraz? Bai, berdin da, honek horrela lehorra da, gainetik irikiko diot, eta barrura berrira. Venga, zeman minutu pasadia. Listo. Listo, zagardoakin eta? Bai. Tradizio hau, ez dakit, galduko da, ez da galduko, ez? Baina, egisa da, zagardua, Europar Batasunak, ez daukala definizio bat, zagardua zedan edo zer ez. Guretako zagardua da, baina adibidez Suediara soiaz eta zagardua badaukatzu 1,5 bakarrik zagarra dela eta gero azukre pila bat eta gero fruitu gorriak adibidez. Orduan, horren bestez, ekoizle bakoitzak edozein edariri aldotza zagardua deitu. Iluna izan edo argia, aparduna izan edo ez, zagardo batzuk bai zagar satixak aukitzen dabe, beste batzuk beste fruta batzuk bai, berez ontsi dabiz erabakitzen. Ez da zagar zuku baten oinarritik hartutako edari hartzitu bat? Hemendik kanpo? Nire esan? Bada, baina ez da guri ezagutzen dugun bezala. Dauz zagardo mota asko. Orduan, horrek gaukalda bauki alkola. 100 amairura, hori esan ilunak, satixekin, beste frutu batzukin. Orduan, batzuk nahi daue gehiago mugitu, eta beste batzuk nahi daue gehiago kontzeptua zabaldu. Adibidez, Eskandinaviako herrialdiek itxen dauela zagardo mota batzuk asko esportatzen dienak, nikan Finlandian eta Erasmusa egin nagoenez, han zagardagoa, berez da, horako latatan eta zerbitzatzen diena, apar eta azukre pila bat, gehiago edari freskagarriak, gehiago lan, fruitu gorriekin. Baina alkohola eta daukate baita? Alkohol puntu bat, bauki, 3 eta eurek zagardo moduan ezagutzen dauen. Orduan, karo, eurendako, edo eurak argudiatzen dauena, Europar Batasunai, da, ingo bi izen desberdinez, bi kontzeptu, zagardo tradizionala, hau da, Asturiasekoa, Euskal Herrikoa, eta,
sagardoa. Oh. Eta orduan, hor dabiz, ez dakit, ez da baidak. Bretañan ere badaukate, tradizio handia, sagardoana, eta baina badauzkate olako... Normandian, Frantzian bai. Eta olako txolopote berezi batzuk, ura erateko, eta baina, badauka, zuk eta hemengo guren antzekotasun bat badauka. Tankera purtxo bat. Bai, baina ez da beste, ez da hori gozoa saltzen duten aparduna. Horregatik. Zer gauza, nik ere, eta... Bai, hemen latan aipatu duzula, hemen hasi dira marka batzuk, ez? Bai, eta botila txikitxetan, baina hori da gehiago formatua, eta niri hori ondo pentsatzen jat, ez? Egisa da sagar dago hemen, badala gauza bat, igual jaixetan eta ikusten dana, Santa Masetan, San Juanetan, maitxutan da. Baina jatexetan gero jendeak ez dauka itxurai. Betxu, ontxe gainera, zure aldamenekoak edo eskualdekoak dien bizioko proiektukoak. Bai. Adibidez horrek ikusten, adibidez Javi Riberoko bere jatetxean bauka. Hauen sagardoa. Horrein sagardoa, kalo, dira sagardo botella batzuk, 20-22 eurotan. Ez dieguk ezagutzen ditugun supermerkatuko baina beste gauza da, sagardo... Kalo, beste gauza bada, baina gero, probatzen dozunean, ezaguna itxen gatzu, Bai. Ez da holan... eta ardo basabizela, eraten edo, ez, zaporia ezaguna da, zaporia zagardagoana da, baina, beste kontzeptu bat, eta goxua, eta itxen dabe, makatzakin, da beste gauza batzukin, benetan proiektu oso interesgarria, biziona, eta ez dakit, zagardagoan mundua, Bai hor, sagardo gileak eramendik ari dira, gaur egun bultzatzen da hori, jendeak sagardoa kopan eran dezan, egia da, eta nik zinda izuet, zuek hartzen duzu sagardo bat, kopan, ero sagardo berdina, edalontzi batean, eta beste saborea aldatu iten da. Kopan gana, hortako die, kopa gaina azkenean. Eta boteillakua batez ere, txotxerako ez dut esaten zer. Txotxerako edalontzia beharra. Txotxerako igual kopa. Bueno, einalko zan, gaur kopa zabala badaude, baina nahi dut esan, ez, hor, badaukala edalontzia bere zentzua, ez? Baina jatetxetan da kopan de hartzearena, eta ja, sagardo apardunak eta egiten ari dira, eta... Bai, da, gauza dotoriak da bizeitzen, eta gisa da kontzeptua aldatzeko, ez? Ez dala, hori, jaixetan eta kuadrian erateko edari bat, baizik eta, hori, bikoteakin afaltzera leku batera joan da, hori eskatu. Edo, hori, ez, etxien zauz da, zeatarako zut, eta beti igual garagardua edo ardo kopa bat atarateko da, horregatxi baduz latak, eta baduz, beste formatu desberdinak, botila txikitsuak eta horrek erateko. Baina batez ere hori gustatu inbazaizu, ez bazaizu gustatzen? Ez. Hombre, espagatze guztetan. Bueno, gauza batzu militantziatik egiten dira, baina dena ezin da, Nire egizera oso sagardo salian azela. Bai, Bai, igual da, edarixetatiko lan, geixen gustatzen gatena. Bueno, hori ez dakit nola dan, baina galdetzen dut ez jakintasunetik. Sagardo bat eskatzen baduzu, kopa bat ataretzen dizute o botella oso eskatu behar da? Nola dago hori? A ber, behitxu, ni sagardo salien azela, ez dakit astigarragan edo hernan edo sagardo gunietan eta zelan izango dan, ez Bilbon, karo, zuk botilla bat eskatzen bozu, zuk ez dakizu botilla hori noiz abaldu dan. Igual, sagardoa igual ez da inbeste eskatzen eta hori egisa da. Orduan, ez dakizu igual aurreko gunean zabaldu dan, orduan ja, horrek... Galdu iten da. Galdu itzen dago, ez? Bere, bisitasuna edo. Eta orduan nik eskatzen dut, nahuenian norbaitekin, eta erdibana itxako? Erdibana edo irun artean edo itxen dugunean. Botilla. Guk... Baina saltzen dabe, edalontzika saltzen dabe. Bai, lehen Bizkaian saltzen zan, baina nik, eta horren nintzen Gipuzkoara, akordu daukat, Hernani, botilla osoa eskatu behar zen duela. Bai, ez. Bueno, Bilbon eta Getxon aldozu edalontzika eskatu, baina... Baina hori ez dakit hemen oin nola dagoen, ez jakintasunetik. Hemen espertoa badauka gorta, baina oin beste gauza batzutara dago, gero galdetuko diogu berari. Bueno, ziur, zabaldu dauen leku horretan, dala hor sagardo, astigarragan da, ez? Hori sagardo taberna da, aukela munduko lan sagardo desberdinak, eta hortan aukiko dituzte basoka. Ez dakit, erantzia, ez dakit hartu behar dan botillana, ez dakit. Bueno, kontua da. Ez digu argitzen. Labegoai, 6 minutero falta zizkio, eta orain, hemen, olio pixka bat, eta ogiak imarrituna txigortu. Egia da, bai, labean errealko genituela, ze labea martxan daukago, baina niri oliotan da beste sustantzia dauka. Beste kutu bat. Eta, nola da, oin guk, esan genuen edik Julene gure gidoian jarri zidonetik, ogia txigortzekoa, entrekota egiteko erabili alzala, garbiagoa salako, alezek entrekota egiteko erabiltzen du bakarrik. Hau ez dut ulertu, ze? Gidoi batean, ez da gititzen genuen horre inguruan,
jendeak Bai. ogia txigortzekoa Bai. entrekota bertan egiteko Bai, erabiltzen bai. duela. Aipatu genuen, Osea, makina, gailua. Gailua, jendeak ogia haragisa hau sartzen esartzeko dagoela. holan, pentsatu, ogia sartu beharren entreko xarra, garbiago omen zelako. Eta nik zan, oi, bala, letxe, berrota urte eta horta zenaiz konturatzu, Eta oin arte ogia sartzen ni. Eta alesekoin entrekota sartzen du, Ekartzen du eguerdian entrekota. Ez inistu, mesedez, ez inetxian, hau ezurra da. Baina hori egia da, hori antzan norbaitek egin egiten omen du. Baina barne humorea, barne broma da, ez zizue zuen etxien egin, mesedez. Ez, mesedez, aurrak hori etzazu etxean egin. Ogi txigortzailea izenak esaten du. Ogi txigortzailea, ez du jartzen entrekot txigortzailea. Ez, ogi a. Hori da. Mesedez. Bale, bogia egiten, no? Ni? Ez, no zaizu. Ogia hemen. Sartai txigortzaile, ogi txigortzaile honetan. Entrekot sartaginean ogia txigortzen. Biteli, pakea izan dezagon, hartu arnaza eta ez jandonutza. Bueno, nik beste asmakizun bat kontakotzut, ez dakit hain okerra izango da, nik uste ez dela hain okerra horrek txigortzailea bezala, baina da koiara berezi bat. Ufa, guta. Koiara elektrikoa da. Ba omen dau koiara elektriko bat, nun zuk jaten dozun janarixa gatz barik, oza, igual gatza ez dutzazu botaz, hipertentsioa daukatzu, eta orduan gatza ez dutzazu botatzen, eta koiara horrek itxen dauena da, horako mikrokalambre batzuk bota zure mingainera, eta horrek itxitxuna da, elikagaiek berez jatorrizko dituzten gatzak piztu, eta orduan zuri sentsazioa eman gatza daukala. Jarri honen eskua eta esan egia dala. Osa, benetan... A ber, berz electric salt spoon deitzen da. Eta asmakuntza berrioa da. Nik probau dutela? Ez. Bai, deskarga elektriko txikitsuak emote ditzu. Eta horrek altzatu iten du zaporea danei, altzatu iteia. Omen da. Ja, ez, nahi dut esan, a ber, gatzaga honek lehiz gatzagako lagunak eta ainanakoak enteratzeko eta sabotai ematen marko zaio enpresa honi. Ez dakit nik norbitxek erabeliko zaben, ze adibidez lehiak eta honen berdinean 2013an irabazi zauen beste koiara elektriko batek, eta koiara elektriko batek itxen zotzuna da bizkor jatia txarra da, ez? Motela ujan bidegula da. Orduan, bizkorei jaten basabizen, horre hori deskarga elektrikoak ematen zotzun bera. Nik uste dira, ez zozula koiara hori aukeratuko, ez? Claro, hori, baina dana dauka trampa, ematen zu deskarga, hartzen duzu platera, eta zurrupatu iten duzu, eta listo, ya está. Claro. A ver, jentea, nahi dut esan, a ver, asmatu desatela, bitu, legunean anaiak initze egiten, egon ginen Iruña da, eta bizikletan, eta eskaban badaude, bizikletan ebiltzeko, eta jetxirak eta esan zian, baina hango beste magalera ez joan, ze daukate, ez dakit, ze Japoniako behi arrasa baten, behia dauzkatean aske, eta daukate, koiar berezi bat, zeinek, ez dauka hartzai elektrikoa, ez daute, itxiturak ez ezer. Koiar horrek, sartu diote satelite bidez inguru bat, eta hortik ateratzen badira, deskarga bat ematen die. Orduan, hau da, guk hori jarrita daukagu, eta txorienetik ateratzen gara, gaude sartuta, gure koiarrean programatu dute, txorienetik ateratzen gara emakoitean, kalambrazo. Ez eman ideiarik gure jefiei. Bai, baina, holan dauzkate behiak, eta orduan behia dabiltza solte, baina, karo, beraien mugetatik ateratzen badira momentu ematen, hori guk eskatu behar dugu, gu arratzaletan umeek eskola hori, seme-alabentzako. Seme-alabentzako, eskolan gaude, eta bapatean hemen daude, minutu bat hitz egiten duzu ondokoakin, behitzen duzuta. Eta bapatean hango zuaiz puntan. Zigor, zuk deskubritzen bozu, pasa senarrai beharrikotzen. Vale. Zaborra botatzen guten denean. Ni daukan helagun baten senarra, azkenengo zaborra botatzen junzenean, goizeko 6etan elduzan etxera. Eta hori ekia da. Urrin zauen zaborra da, igual... Ez, baina bidean, etxerako bidean, topatu zan... Greban batekin edo. Ez, lagun batekin. Lagunak arrezkutxu hori. Bai, kulpa laguna nahi izan zen, eta, bueno, etxeko zapatillakin da, baina goizeko 6 arte, geratu zan lagunak egiten. Bai. Ez el zimotatako laguna alkotzuz. Ezagun bat, ez duzu esan laguna. Bai, hori egin zuen. Bueno, ezerrez, 2 minutu besterik ez zaizkio falta horri, hau ikuste izue, txigortu, gero, humus amango dugu geruzatxo bat,
gure asalore ataltxo batzuk gainean, Bai? eta piperroz pixka bat, eta hemen erabiliko dut berdia, ze tipulatxa txikia askotan ez daukitzen, tipuletan atal berdea ere, freskoa da, eta olako errezetetan bikain doa. Bueno, hori bor daukagu, atera berria, eta esan dakoa, jungo nahi zoin, tipulatxa, zati txikita mosten, eta zer ez muntatzen hau, ja bukatu dugu. Hoi, goxua. Esan dizu, hor, zerbait erreza ingo benizuela, eta hortan gatoz. Jak, Bai, bitu. Ideia ona. Txiki, humusari, ikutu berezi bat eman izan ezkero, bakizue koloreak indago lastu aldozue, erremolatxa pixka bat eman, gozo ikutua gainera kontu hontan, kasu hontan ondo geratuko zen, eta gero kuminoa nik gainetik, badaude batzuk esaten dutena, kuminoa nasketari botatzen diotela. Nik kuminoa gero botatzen diot humusari gainetik. Ni momentuan ez dio botatzen, nasketari hemen ez dio botatzen. Nik nasketari botatzatzat. Eta bakitzu honek nun aukiko zaren arrakasta? Non? Olako ontxe oso modan dauzen kafetei honeitan, ez? Olan kafe espezializatua saltzen da bien kafetegi honetan. Eta bai, olako kafetegietan eta olako humus, tostadak eta olan barazki jarientzako eta barazki olan plater berezizak eta saltza itxuste. Eta konturatu die gainera erresuma batuan, zeta belaunaldiak eta belaunaldi gazti hauak, ez doia zeraia gehiago jatetxietara baizik eta kafetegietara. Eta kafietan urtean gastatzen da bera 850 euro pertsonako. Ez da gutxi. Orduan, azkenean jatetxiak geroz eta garestixagoa dauz, eta orduan kafiak, badauz hor presio tarte baten. Ze kafiak eta kafia, da? Horregatxe, gaur egun, horako kafetegi honek hipster batzutara, Nire hamster esaten di. Hori, da, gastatzen da biela, 12 euro, kafe baten eta olako tostadatxo baten, garestixa dela, kontatzen dozu kafe bat eta tostada dela, baina, karo, konparatzen dozu, igual, 50-60 euroko jatetxe batekin, gastatzen dozu. Hor tartian, nahi xau da biela kafiak hartu, baina, karo, gartzen dara kafia, hostil baten, da gero zapatuan, da gero domekan da, hori urtean 850 euro kafien. Eta horiek, Patri, jarraitu zolan guk hemen kidoi bat izan genuena, jatetxe eta kafetegi horiek, zer dauzkate, neonesko argiak, ero Pakoren taberna moduan izena daukate? Ez, normalien izaten dira oso leku holan minimalistak, artisauak, holan... Ez daukate paratxuri, ero piper txorixero batzu zintzilik eta holako horik ez? Esaten dira oso modernoak, lasaiak, jendea joaten da, hori ikusten baitxuzu, jende asko portatilekin lanien... Orduan garestia, merkeak garestia. Bueno, garestia baina hori, esan dakoa. Honek mini kapritxuak. Bueno, bani hortan mini kapritxua baino, nahi dute sabela ondo bete. Eta, ez, aragi gola zoragarri batzu jatera. Edo zein, Pakoren etxera. Hori da, nibe bai. Ero Maritxuren ostatura. Bueno, hemen, piperrautz, pixka bat gainetik, eta gero, tipuleta, fresko ikutu bat ematen, eta noski, hemen ezin dara fanta, oliba olio on bat nahi ez, Tekusi duzu hau, bueno, barezki jalea izan, zeinez izan, bikain sartzen den errezeta bat, erreza egiten. Osasuntxua. Eta hemen, eta humusa egiten duzunean, hor, humusa egun batzuetako daukazu lan, sarrerako moduen pikotelako, Pikotelako eta gero, baitxu, niri olako eguneko menu baten, jatetxe baten biluan atara sostian, arrainakin lagungarri bezala. Humusa baita. Bai, da holan, lagungarri bezala izango basan bezala. Bai. Eta oso ona. Bueno, horrela aurkeztuko, betxo. Beste plater baten jarri bat nuen, baina. Hemen daukazue, gure azalorea kurri erara, humusarekin esan dugu, ezta? Bai. Humus txigorki gainean. Biteli, bat erditi moztuko dut, osoa jango dugu berorrek. Oso txikitxu igual. Bai, venga. A ver. Hola, ambizio nartien nengo. Koiz lantalia ebe bai guztan ez. Bai? Arai jalea die. Bueno, oro jalia ebe. Bai.
Eta baten bat, galleta jalia. Netan goxua. Eta salorea erabat inda geratzen da. Ni, gero esan dut, minetun bat gutxia horrekin, baina... Ez? Niri hola gutxetan gaten. Benetan, dotore, tostada dotoria, eta ontxe broxeta dotore batzu, Bikain. Dakoa, itxaski broxeta batzuk egingo ditugu. Horretarako, nik barazki desberdinak ja... Barazki ero itxaskiak, antzekoa direla, bai, baina batzuk itxasokoak eta ez da... Eski zure errezetiakin nauen, barazkisekin, itxaskiak. Orduan, desberdinak hartu ditut, nik olagarro egosia, kasuetan bai, egosisa egon bida, bestela gaitzerdi. Bueno, burreka batzuk inbarko ere zen berarekin jateko. Bira batzuk eta otarrenxak honek bai gordinak, baina, esan dakoa. Gamba batzuk bai, ez dakit txasapo puxketa batzuk, nahi dozuena. Errezetia, holaxe. Engot ospinolio bat lehengo, olixua, beragaz txikitua, perrexila eta limoizuguekin. Gero broxeta batzuk osatuko ditugu, olagarro egosia, otarrainska eta bieirakin, plantxanein eta ospinolio horrekin joango gara bustitzen. Eta gero, zerbitzatu da jan. Ya está! Segunda. Simple. Vale. Hau esan, lanean ez osa, ez? Bai. Vale. Honek, hau broxeta baten osu ez jarriko, orduan, xaflatan. Zer ordutan, jan? Zer ordutan jan, zer hau edo... Hau zer ordutan bezkatuko dugu. Nik normalian... Zuretxea izango bazan, aste bitartean, Patri, beka, a ber. Aste bitartean ordu bat errexetan. Aste burua? Aste buruan ordu bitardi irurak. Bueno, bai, hor gaude. Afaldia, zer ordutan izango zen? Aste bitartean, egun normaletan. Azte burua beti, ez ditugu sartzen, zabaki gor egun berezia izaten dira. Baina, bueno... Sortzit errixetan ero. Afaldu. Vale, ondo. Neurrietan sartu zara, vale. Ze hor, hemen askotan hitz egiten dugu, osasuntxu jan, ez? Eta askotan, inbertitu aldugu osasuntxu, produktu oso honetan jaten eta denbora hartzen kosinatzeko, baina ordutegiak ere, hor konturaturia, ordutegiak ere garrantzi handia daukatela, noiz jaten dugun. Hau da, ez daukala zentzua askorik, iruterrietatik aurrera jatea zerbait, ero afaltzea sortziterria beratzea baino berandu hau. Ordua, lehen garai batean Euskaldunok eguzkiarekin baserritarrak ero hemengo jendeak eguzkiarekin funtzionatzen genduen eta eguna hasi bezain pronto gozaldu zeituan eta ero bazkaldu eguerdia amabietatik aurre zerbaitegatik deitzen zaio. Eta ordu hortan askotan jaten zen eta ero gaua, txoriege bezala iluntzen zanean lotara juten ginen eta zazpitardiek sortzirak afaltzen zen. Baina gaur egun jendea asko, batez ere aste bukaretan, baina ni lagun asko dauzkat, lasai asko, iruterdi lauretan bazkaldu aldu dela, eta ni iruditzen zait hori astakeri bat. Kontutan da, oso erlatiboa da, egia da, segun ze ordutan gozaldu duzun. Ni nahi duzan, ni normalean gozaltzen dudan moduan, berandu jota, oso berandu jota, sortzietan gozaltzen dut. Sortzietan gozaltzen badut. Sortziretak, beratzirak, amarrak, amaikak, amabiak, ordu batak, ordu biak, iruretako 7 ordu pasadira. Horra barretako atartean ez baduzu jaten, sartzen, bikotea jaten duzu. Hau da. Orduan, nik, esatizuen, nik aste bitartean etxean bakarri baldin banago, 12 ordu batak alderako, ordu batetan bazkaltzen dut. Eta etxean danok egonda, aste burua ero izaten bada, ordu bia baino lehenau ziur bazkaltzen dugula. Inoiz, geratu garelako lagunekin ero kanpoan, ordu bi terdiak eman aldi dute, baina ez. Gero medixen da txabat, ez da zu pasatzen bez. Ez jangabe ez da pasatzen, baina zerbait pikatzen duzu, baina egia afariarekin batez ere zentzu gehiago dauka, zezu sortziterdietan ero afaltzen baduzu, gero, gorputza digestioa behar du. Eta ni egia esan banaiz neiko goizo era jotekoa, baina, 10 inguru, behatziterrek 10 inguru era joten gara. Hor komeni da, digestioa aldala lan handien egin da jutea, eta hor ere zer afaltzen dugun afarian bintzat, badauka zer ikusirik, jaki astunak eta ez ditugu jango, alda hidrato aldetik eta pixo gutxio, gure gorputzak errexau digeritzen dituen janaria sartuko genituzke, ez? Eta hor, orduan, lehen nago, hor 10etan, 11etan, kuadriakoekin, esan dizuet, inoiz kuadriakoekin, afaria baldin badako elkartean, txokuan,
lehenengo etxean umekin, zazpiterdietan ero afaldu pikatu egiten du pixka bat, berai afari eman bitartean, zerbait pikatzen dut, gero afarira noan, ze badakit, 11 baino lehenago eskarela, ziko. Eski, pentsatan gata ordutegi bat? 11 baino, Nik hori jatetxetan eta batzutan ikusten dut, erreserbak eta itxi dut txiku danean, claro, talde handixetan baldin bada, normalian beratziretan, beratzi-terdi, amarraia, ez di egoten. Eta ikusten ditut, erreserban ordutan, egoten dira, 10 11ak. Osea, bai. 11etan jatetxe bat erreserbatzia gabetan, hori da, afaltzia 11 terrixetan, zera, claro, 11etan sartu, baina gero, aukeratu inbida, kosina inbida, ez dutza zentzurik arrapatzen. Eta eskatzen dutenak 3 terditarako baskaria, nik horrek ezagutzen ditu pila. Pila bat, eta hori da 3 terdietako eskatu, gero agertuan, bai, 3 terditan agian agertzen dira, esertzen direnako laurako egitxi, eskatzen dutenako zerbait, laurak, eta legota behin, osasunarentzako ona izan ero ez. Errespetuagatik. Langilei errespetuagatik. Bueno, baina, zigor, aukera ematen badabie jatetxean, zehose gatita, Bai, baina, jatetsxe gehienetan normalean 3 terditan sukaldea itxi iten da. Hau da, eta gaur egun jatetxe batzuk hasi dira esatea, parkatu, 3 terditan sukaldea itxita dau. Honek esan nahi du. 3 terditako eskatuta eukin behar duzu. Eta jende bat azarratu iten da, eta ez da azarratu behar, ulertu zazu, 3 territa, jartzen badu, 3 egon aldala, 3 territako sukaldea, ez da sartuko notarik 3 territatik aurrera, ez da sartzen, eta toki ematen hasi dira esaten, ez parkatu, ordu hontain ezin dizu eta hartu. Eta hori abisatu badute lehenago, abisatu badute, baina jende bat, bizaroak ez da izan, bizaroak arrazoia, bere arrazoia dauka. Hor nik egin bat errespetuagatik, beste lan batzuetan jendeak egiten duena lan, berdin zait, banketxe batean, udaletxe batean, hor ordutegi batzu daude, eta jartzen du ordu biterdiak, eta ordu biterdietan, han ez da sartzen, inorrez. Nik alatabe, ontxe gaur esan bihot, zen ere izebak, bauka lora denda bat, arrasaten, eta, lagun batzu bai, itxen daue denda batzutan lan, eta esaten beti dau, bezero bat, zuk, ordu bixetan izten bozu, ordu bixak bat gutxitan sartzen dela. Eta esaten duzu, horri be, errespetu puntutxo bat, ez, azkenean? Nik gehien bat hori, errespetu puntu horre, eta ez bakarrik hostelen izan, orokorrian, lan guztietan, ze horre besteak autonomoa dira, Patri. Orduan denda batekoak erota eman ingo dizu, badakizu kasu ingo dizula. Bueno, depende denda, Bueno, baina orokorrian normalian nolakoetan jendiak atenditzi dizu, ez da, hori, funtzionarioa zara ero, txirriñan jorduko ia batzuk, ni leku batean egon izan, fabrika batean lanean egon izan, ematen bertako langilei jaten, eta txirriña joten zuenerako, ordubitako txirriña, ja zeuden, dutxauta, aldatuta, eta atian zai, fitxatu eta kalera atateko. Horrek, ez da benitzen ordu baino, osea, minutu bat gehiago ez da benitzen. Ez. Eta berez, nik uste dut, eta ero nik ulertu nuen agaitik, eta nitzein da nagusien batekin, ordu bietan beraien lana utzi behar zuten txirriña jote zen, ordu bietan gelditu, eta ero aldatu, dutxatu nahi izan ezkero, eta etxera, tardatzen duzun denbora, enpresa baldin bagozu, eza dutxatzen, eta ordu biak eta marrean kanpora bateatzen. Baina, ezakit, hor, danetik egongo da, baina, hor, errespetu bat, nik uste dute, jatetxe nik nire mundua defendatzen behar dut, eta hoiei errespetuagatik behintzat, ordutegiak eta petxetan kontutan izan, hor zerbitzari bat Patri esan duena, 11 eta pikoan sartzen bazaete, zuen postreak, kafeak eta emango izkizuetela, ordu batetan ero, eta ero hurrengo gunean, normalian lanera etorri behar dutela berriro ere. Orduan, poteoak eta lagunekin ondo daude, baina horri utzik ero afaria eta gero erako. Eza dozuna, errespetu puntutxo bat. Honen prozedura ikusi osue, errexa, haimen indoguna da, berakatza, perrexila, eta zesanakoa, eta oliba olioa, hemen txegabiz margotzen, eta gero, hor zuri, limoi zatitxo bat sobro jatzunez, igual horre zerbitzatzeko garaian, jarriko itxugu golan. Aputxoa gainetik, beraz, platertxo bat? Bai. Zabala, ez? Horiek sartzeko? Hori da. Haundixa bada, hobe. Hortik ibiliko da, luzeran da.
Bai. Bai, olagarroa ingo zan. Nik uste baietz, Zagit. Bai, hemen kontutan neuki, olagarroarekin ni nahi dut oin errezeta batein, aurkitu errezeta bat, Bai. jaten dana, limoiera da. Patatekin limoiera, guk hemen No betu. botatzen digun moduan piperrautza eta horrelakoak. Bueno, limoiarekin ere, proben behar dut horrena, Hore, itxaskixak limoiakin, beti da nikata izan dira. Ni ere maionesa, ni lehen pixkat alezen modukoan nintzen, eta maionesa ezin nuen ikusi ere egin. Eta gure etxean, lehatza eta hola nero arraina zehonean, gure etxean beti limoia erabiltzen. Gure etxean Beti? limoizaleak izan gara. Nik beti entzun izan dut, Bai. nire etxean esaten zan, limoia arraina zala, Itza- txarra zanean da, estaltzeko. limoia botat. Baina, bueno, hau, Bizi ona da. puntu bat ematen dio limoiak. Eta goxua da eta freskua. Berez, hementxe gure, itxaski broxetak. Eta hori ez, zuk esaduzuna. Hau, hemendik bota. Ero guixakin, hau, hemen guixakin. Bai. Ero oinola berua dagoela, arrautza pare bat kreskatu. Eta behitxu bala, segot. Arrautza pare bat kreskatu eta bere beroakin ingo zan, Kopiona. Zuretako injota. Eskarrik aso. Ale ba. Oie, ostiral bizitaro honekin igual jendia gero etorriko jaku etxera, Bai, nik egia esan, aspaldi, etxean bizitak jasaten dituguna, 10 urtetik berako adie dara. Eta horiek, bai, Horrendako errexaua. horren, Makarroia tomatiakin. Bai, ez da. Ez? Hori ez. Oso nago, padre. Bai, ez da. Oso nago. Ez, gure etxera, bizita txikiak asko izaten ditugu, eta dagoena jaten dute. Normalean, Olaxe bide da. pizza. Bueno, zuek txikixak edo ondixak auki etxien, asko disfrutau. Bakarrik egoten basarie, hobeto. Eta, astelenian bueltan izango gara, astelen gozoekin. Beraz, postria gure kontu. Lagunok, ondo pasazte burua. Agur. Agur.